Aipatu dituzun hainbat trantzizioei herri itunen bidez ematen diegu erantzuna. Besteak beste, migrazioaren ituna, berdintasuna eta indarkeria matxistaren aurkakoa, etxe bizitza, haurtzaroa eta familien aldekoa, hezkuntza hitzarmena, horrekin batera argi izan behar dugu baliabideak mugatuak direla. Gure erabaki guztiak erantzukizunetik eta errealismoaren printzipioari jarraitu sartzen ditugu. Erabaki guztien ondorioak kontutan hartzen ditugu. Gure bete beharra da errealistak izatea eta gizartearen etorkizuna ez hipotekatzea. Hori ere gure erantzunkizuna da, etorkizuna ez hipotekatzea.